Egunon danoi, hemen gauz otxandixon, uste dugu dala 30. gazte egune, eta hori hemen gauz ederto pasetako. Bai, hemen ikusten dozuenez, giro ederra dau, hemen goizaldetik hasi da jendie animatzen, eta hemen goin ingo dugu bizita moduko bat hainbat lekutatik. Venga, goi esan danok. Anima goi esan. Bueno, hemen gauz otxandixoko arginan hogaz, eta hemen txedabile guri baskaiz egiten danoi. A ber, konta guri danoi zeza biziten hemen. A ber, deko saieskize deku gaur eta iketxapurtxo bategaz. Hori aurko menue, ez deko ezer gehiago. Osa, zuri deitxotxo otxandixoko arginano eta bakarrik egiten dozu saieskize. Bai. Ondo, orduen errez irabazio zu fama, ez da? Ez dagoen kompetentzi askoik. Hemen txedeko saieskize eta berze konteta euskun. Egunon saieskizer, zelan zauzor berotan? Hori da, esaten da ondo dauela eta hori da hor gustora, eta zeinen azazu, nungu eza? Bai, hau da horoskoko baserri bateko saieskixe eta emoten dau elegantia gongo dala. Parkatu! Kontuz. A ber, hemen daukogu gauzte eguneko antolatzaileetako bat, eta a ber, zelan antolatu dozuet, ze pausu emon berrezen dozuez? Batzarrak indoguz, betiko moduen, eta urteroko antolamendu danez, betiko pausue jarraitu dugu, ez dugu ingauza ezberdin. Zema batzar, konkretuki? Ez dakit. Azkenen danoga erdi kuadrillakuek orduen edozein momentutan dauz batzarrak. Montze areñarin eta fandango bat. Eta dantzaria bat gozuz? Dantzariak, baina panderra jole gureine. Oin hemen gauz, otxandixoko gazta asambladako bikidegaz, eta haurek ze ikuspuntu dekien erolako zeo ze galdetxeko. Eta hemen gauz, zuek otxandixoko gazta asamblada aldetik zeiten dozu herrixen, ero ze lan izeten da zuen urteko antolaketa? Urtien zior saiatzen ekimen edo ekintza ezberdinek antolatzen, eta batez guk importante, uste dugu zen idea importantiek bultzatzen, adibidez aurten hasiga feminismoen ingurun eta proak gehiago lan iten, eta berriztuko pare bat pertsonara aukigen duzan hemen frakinei buruz hitz egiten eta bueno. Gehien bate saiatu gara aurten ekintza ezberdin batzuk aurrera erueten, ez bakarrik igual oinarti zen dela gehiago funtzionamendu eta hartzie, ze hartu dugu indala gutxi gaztetxio, indala bi urtero, eta oinarti izen da apurat gauza basikuek edo aurrera erutie gazte egune. Eta azkenien jaidanen moduen, zerbeza eta olako gauza lurreti botata, hori zelan kudeatzen da otxandion hori herrixe garbi mantentzeko ero? Aurten antolatu da adin ezberdinen arabera garbituko diela kaliek, eta ez dakit buruz, baina egun ezberdinetan adin batetik besterako jentiek garbituko da euskaliek, usteot tartiek diela 30 urtetik bera, 30, 45 eta 45etik gora, usteot. Bai, Olan. Bai. Eta justo bizer gaztegunen ostien toketan jaku 30 urtetik berakoei kalie garbitzie. Azkenin gu garelako zikintzen dugunok eta kaliek geratzen dilako benetan zikin, eta herrixe garbitzea sarduratzen den jentie ez talako heltzen danetara, eta orduen gure aldetik bebai laguntza bat emoteko eta danon konpromisu edalako. Zuri apurtxoa guztetan jatxulerati eta olako gauzak gaur asko erango zubero gaurrez? Zuzizema botilla bengoz. Zuk erando zuz, Eta berartien, jorik. Baina badakizu Coca-Colak adibidez alkola ez tekola, ez? Ez, horik ez dago kontuen hartzen, tu. Tranquil egon. Eta gero bertxu ezuk handau biozuz? Hori zauztia. Bai, eta Zagardau eranda akordauko eza bertxu ezelan ikendien, ero aztu ingo jatxo apurtxo bat? Zagardau edan barri jodido bertzutan eiteko. Gaurko bazkariko gaztienak eta, ze komentean dozue? Zenbagarren urtie da etortzen zarena eta? Bigarrena. Bigarren urtie, eta zelan, ondo? Bai. Ondo pasetan bai? Zer edan dozue? Coca-Cola bakarrik ez? Ez, ure. Ure? Bale, ure. Bestela, ezin da.
ekologikoa den? Ba, ez dakit ni. Ez dakizu? Proba. Gogor dau. Api. Gogor dago. Hola? Ekologikoa da! Eskerrik asko, Martin. Ez horrela. Bueno, ointxe jai herrikoien konpromisoen azterketa ingo dugu, horretarako hemen deko guz bi herritar eta galdera batzuk egingo txegu zaurei. Azteko lehengo, Otxandixon musikan aldetik, topetan da musika eredu ez sexista bat, hau da, neska alde batera ez da nahi bintxen danak berdin tratetan dauzena, ero horren aldetik adibidez zer egiten da. Bueno, ba, taberna guztietan ez zinotezan ze egoten da, baina gaztetxe aldetik bentzet saiaten ga filtro bat pasetan. Beste aldetik, zaborrai begiratute, jaixetan saiatzen da zabor gutxi hau erabiltzen, hau da, botella gutxi hau, eta olako gauzak egiten dira horren aldeko zeo zer. Bai, bueno, normalien bai, gaur adibidez Bazkarian aukioguz 4 koloretako basurak edo adibidez gabetan saiatzen kristalik ez zerbitzen eta olako gauzak. Vale, eta euskararen aldetik, saiatzen da hemen Otxandixoko jaixetan euskarai bultzada bat emoten, hau da modu baten babesten, ero izten da alde batera euskara. Bueno, nik usto saiatzen dela eta ekintzak izenak eta euskeraz izaten diela, baina... Harreman eta erasoen aldetik, egiten da zeo zer... Adibidez, Otxandion sortu barri da gaizan talde feminista eta horrek aurten da bizataraten protokolo bat jaietan erasorik pasetan badan edo eta bestalde betiko hori, zimaz, jarri guzela kartelak eta hori. Parte hartzean alde, egiten da jaietan zeo zer espazioen irekitzen alde erolako zeo zer. Bada ez esan, lasai, ez da eso de pasetan. Ba, ez dakiz esan galde hori. Koizleen aldetik saiatzen da hemen inguruko produktuek erabiltzen, ero juten da beste, ero ez da egiten, sin más. Bai, bueno, adibidez, aurten nobedade moduen hartu egu garaiko zerbezie, eta momentuz da belaukiten arrakasta bastante, oza, que espero dugu etorkizunerako normalien erostie zerbeza hori. Eta kontsumo ereduaren aldetik egiten da zeo zer kontsumo ez zeo zelan murrizteko edo horren aldeko zeo zer egiten da edo ez? Bueno, adibidez kontsumaletik saiatzen ga beti baso ekologikoek erabiltzen, orduen kristala ez da asko kontsumitzen, edo plastikok ez die larri kontsumitzen. Vale, eta azkenik, borrokan inguruen, Otxandixon esan dozkuelen aipatu oskue egiten diela urtien zier, borroka ezberdine, bai presuen alde, ero feminismoen alde, eta olako gauziek horrek jaietan presente dauz horre borrokak, ero zeo zelan alde batera izten diez. Ez alde batera uzten, urtero iteinako lutxiri adibidez omenaldi bat, gero bai dauz bombardaketan inguruen iten da bai urtero emanaldi bat, eta urtero gehiago goaz, ezake horren arlotik edo oso pozik gauz. Hor da masilla bat, dala tomatie, ogirra jaue, tempera, eta astuñata. Eta beste zozer. Eta hori da zirkuito zikinerako. Hau izen da Otxandixoko gaztegunek eskein oskundana, eta batez begurotxugu esan eskerrik asko Otxandixoko gazte asamblada eskein oskuen tratu egaitik, eta oin mikrofonue urrengo herrisei paseta otxegu. Ondo pasau!